komentatzen dugu, eta hemen Castrok nik uste dut alegin hori egingo dula, batetik txandakideak atzean utzi ditu, San Pedro hurbilena dauka eta 6 segundora, eta dudarik gabe guain Pedreñan erreferentzian bila joan beharko dute bandera irabazi nahi badute, Pedreña oraingoz egindun lan izugarri horren ondorioz ikusten dugu batez besteko konparaketetan Pedreñak atzetik lukela oraingo San Pedro Kaikuta Orio, eta Oriorekiko zailkapen nagusian daukan puntu horiek ere mesedetako izango luteke Pedreñakoak, ez? Bai, oraindik asko falta da, eta ikusiko dugu eusteko gai diren hemen denak. Argi dagoena da Hondarribiak segundo asko galdu dituela, 15, Orio 10 da, San Pedro 6, Castro nagusi orezko txandan. Igon Lertxundi, Orioko presidentea gurekin. Igon, esan ari zarete, abuztuan gaude, zirt edo zart egiteko garaia dela zuentzat. Bai, alaxe da, ja sartu gea hilabete importante baten, zarautzeko estropare ordekau, normalen zarautzeko estropan, gustatzen zaigu ondo ibiltzia. Oain arte ez gira, ibili gune genuen bezala, oain arte azkenen urtu eta bintzat bandera matekarri izan du dau, aurten ez da posible izan. Baina esan duzun bezala, ja hasi berra do gorako joera hortan, bai zarautzeko estropai behira, bai gure estropai behira, eta bai nola ez kontxako estropai behira. Baina gaur ikustean bezala, hor badaude, enbarkazio oso fuertek, Castro adibidez, bigarren largo hontan estropa hausin du, San Pedro de Ordabil. Ez da erresa, nik uste eta urtean nivela ondila dola, eta ez da erresa izango gutzako hor muturren sartzia, baina nik uste liga hontan pixkanaka mejora bat egin lan nabaritzen, horrezko txandan gaude, ez da gutxi, eta aukera txikin bat bakaun, egun ematen bandera bat ekartzeko. Ez da izango saiatzen ez zaretelako, estropada guztietan, gogor hasten zarete, gehientxonetan estropada buru jarri ere bai, baina gero zer da, batio falta besteekiko edo zer uste duzu? Ez da, gehiagia esan, esan duzun bezala asko saiatzegea, eta salidan beti normalen mutur hartze dugu. Baina, ez da hitzek izango, baina egia esanko harrianeko gaztiak hau, blokiare hondik ari balin da, bengu bakaso, baina ez da hitzek gu baki gogondo prepatuta gaudela, eta guk inberduna da gure nivela eman, nola baite gure nivela eman, eta gero ez gaiatzen beste nivela, gaiatzen eta alde unein godu, baina, mitzak gure nivela eman ezko guztua. Erki, eskari asko. Bale, Eta elkarrizketaren azpitik entzuko zenuten Iker Jimenok esandakoa. Nos vamos! Eta bai horixe, badoaz. 8 segundo San Pedro hori, konparaketa eginda orain, Castrok Pedreñari aurreko txandako irabazleari 7 segundo, eta astindu dute bai motorra, batio guztiak atera dituzte Castroko gorriek. Haundia izan da erakustaldia luze honetan ere, bigarrengoan bai eta hirugarrengoan ere bai. Bai, horren uste dute parekotasun handiena lehenengo luze horretan izaten dela, eta hor badakite beraiek barruan zer daukaten Castroko taldeak, eta horrez dira urduri jartzen, lehenengo luze hori alik eta gutxienak galtzeko helburu horrekin, eta gero ja bigarren luze horretan ja tarteak sartzen hasten dira, motorrako zaldiak lanean hasten dira, eta horren ondorioz oraintxe bertan Castro San Pedro hori 8, eta erreferentzi gisa lehenengo txanda irabazina Pedreñare bai, baina hortxe, San Pedron denbora berdinetan 8 segundoko aldea Castroren aldez. Eta Orio eta Hondarribiren artean dago beste burruka bat txandako 3. posturako. Orio 16 segundora, Hondarribia 17 ematen du, Hondarribia desente rekuperatu dela orain. 8 segundo Castro San Pedrori. Pedreñaren denboratan orain San Pedro, eta Castrok beste bandera bat bildu nahi du. Aste honetara orain artean zakua utzi zuten Kantabriako txarregetan astillero nagusi, eta atzo estropada bertan bera geratu zen Zumaian, eta bandera bat behintzat eraman nahi dute etxera, ohitura onak ezapurtzeko. 14 eta 21 Castroren denbora, Pedreñarena 10 segundotan hobetu dute. Bada espadan, lasa ibiltzeko azken lutzea. San Pedro 9 segundora, Orio 16, Hondarribia 17, ea nola irtetzen diren horiak eta berdeak. Orioke hobeto zuzendu du ontzia, edo azkarrago irutu zait behintzat.
baina hortxe dira, Bai, parekotasun handia, zertxo bat lentxio... 18 segundora orain GPS-a jartzen ditu biak, Castrok bederatzi, San Pedrori, eta gero parean Orio eta Hondarribi baserri. Bai, bigarren kaletik Hondarribia horre ikusi da, lehenengotik Orio lentxio sartu da, eta lentxio atera horre parekotasun luzean zeharreko diferentzi berdina mantendu dute Ziabogan ondoren, eta hortxe, Orio segundo bat edo aurretik Hondarribiarekiko. 3 kilometro orduko orain, aizearen abiadura, utxaren urrengoa. Ba, badagola zerbait esateko, eta hori beti hori aipatzen du guardialde ekarri egiten dula eta gaurkoan alderantzizko izan da, eta hirugarren eta azken txandako hauentzat mesedez. Castrok 10 segundo San Pedro hori horari gara ikusten berriz gorrien maniobra hori. Orio garbi orain 16 segundora hirugarren, Hondarribi 19 segundora. Urbildu da pixka bat Hondarribi, baina Oriok jobeharrekoa jo eta hortxe berriro 2 segunduko koska hori. Banderari begira dena oso argi. Castrok 10 segundo Pedreñari. San Pedrok bi bandera kendu dizkio ligan, baina beste denak hor dira. Castroko gorrientzat. Bai, bien arte banandu dute eta banaketa hortatik Castro gehiago. Aurrera joan. Jose Manuel Oyarride, San Pedroko horrezkari eurekin, buruarekin hala diosku, baietz, bandera Castro eramango duela. Bai, ikusten dana, Castro eskuin dauka bandera. Saiatu zarete hasieratik, eta ez ustean harrapatzia, Castro jada oso zaila. Ba, oso zaila da, eta ez ustean harrapatzia oso zaila, baina otzea gaitza, baina uste bigarren puestoan gatozela, Pedreña baino segundo pare bat hodiakin, eta bigarren puesto konsegitzen dugu. Hala ere zue bikain, hortza dute, asteak joan, astea etorri, hortza dute. Hasieratik, bigarren hirugarren tokirako lehian, banderaren batera manda, gauza oso ondo San Pedro. Ba, oso ondo, temporada oso ona egiten egia, eta hortxe daude, irabazi ditu bi bandera, eta beste matokatzen badio horrengo behar. Eta beste hori kontxa baliz ere esanik ez? Bueno, ja, septiembrian dago eta utzi urruti dago. Baina oraindik ere koskatxoren bat gora egiteko dena ondo planifikatuta izango duzue, datorren astean jai kompetizioari, lehiaketari dagokionez, beste gauza da, entrenaldietan Aitor Baldazare egingo duen. Bai, hori entrenamentuketan denak egingo dituzte, beti bezala, eta bueno, jai dago, ondo etorriko zaigu pixka deskantzatzea, eta zauzko estropa horiek abeza pasatzen du. Bergi, eskertasun. Zuri. Eta Castro ez du ez utxik egingo, eta San Pedro momentuz Pedreñaren denborak hobetzen ari da. 2 segundo aurretik San Pedro Pedreñarekin konparaketa eginda, eta bigarren postua lortu nahi dute San Pedrokoek. Eta hemen gorriak Jimenoren agindutara, bagoaz La Marinera trainerura. Última minuto y medio. ¡Esta es vuestra! ¡Habla, Tony! ¡Habla, mira, niño! ¡Ay! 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 ¡Muy buena, Ricky! ¡Joseba! ¡Esta es Joseba! ¡Habla! ¡Ay! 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 Gozatzen ari dira gorriak. Esfortzu handia egiten, baina bide batez disfrutatzen. Ederki doa ontzia, badakite. 10 segundo Castro San Pedrori. Pedreña, hirugarren genuke behin-behineko zailkapenean 14-15-era. San Pedrok ere meritu handiko bigarren postua lortuko du gaur baserri. Estropada politak egiten ari dira, San Pedro bate komplejorik gabe ateratzen dira purtzera, ikusi du hor lehenengo eta bigarren luze horretan horre Castrorekin gainean egon dela, gero Castro ja badakigu zer daukan eta ies egitea lortu du, baina alata guzti San Pedrok ez du amurre ematen, Pedreñak denbora hobi hauak egina zituen bigarren hirugarren luze horretan, baino ja San Pedrok aurre hartzea lortu du. Freskoa guare bai. Estropada bukaera horretan antzemango da, azteko lehen estropada dutela. Hor da, marka berria, ezarriko du La Marinera. 19 eta 18 apuntatu datoa, hor dago eta lau luze iruzia boga, 19-18 denbora ikaragarria. Orantxe, 10 segundora San Pedro. San Pedro, 19-29 denborarekin, burruka ikaragarria Orio eta Hondarribiren artean, Orio hirugarren, eta orantxe amaitu du Hondarribiak ere, eta Pedreña hirugarren tokian.